Bideojokoen industriak boom bat jaso du azken urteotan Espainian. Bideojokoen produkzioaren inpaktu totala 1.197 milioi eurokoa da, eta bideojokoen industria Espainiako barne produktu gordinaren 0,1% hartzen du. Pasadan denboraldian, 3 enpresa handietatik konpainia bat nagusitu egin da, berpizkunde bat jaso duelako, eta hori Nintendo da. Nintendo guztiok ezagutzen dugun enpresa da, eta hainbat belaunaldien haurtzaroan presente egon da. Gainera oraindik gutako askok bere bideojokoetara jolasten jarraitzen dugu eta umeek bezala gozatzen jarraitzen ditugu. Historiako bideojoku hoberen listan Nintendok hainbat postu okupatzen ditu gailurrean. Eta markaren bi pertsonai adierazgarrienak, Mario eta Link, bideojokoen industriako pertsonai protagonisten adierazgarri dira. Nintendo orain dela 130 urte sortu zen Kyoton, Japonian. Eskulangile gazte batek karta denda bat irekitzea erabaki zuenean. Hazkundea izan eta gero, jostailuak egitera igaro zen, eta adierazgarria da komentatzea, marka edatzeko Disneyrekin tratu bat egin zuela, bere pertsonaien kartak ekoizteko. Urte batzuk geroago, krisi bat jasan zuen enpresak, eta Hiroshi Yamauchi presidenteak bideojokoen munduan sartzea erabaki zuen. Color TV Gamerekin 1997an eta Game & Watchekin 1998an. Urte bat geroago Donkey Kong Arcadea atera zuten. Mendebaldeko bideojokoen 82ko krisian Nintendo gorakada izan zuen eta euren lehen kontsola atera zuten. Eta horrekin batera bideojokoen industria definituko zituzten bi bideojoko, Super Mario Bros. 85ean eta The Legend of Zelda 86ean. Hortik aurrera ezagutzen dugun Nintendo izatera pasatu ziren. Zoritxarrez, 2012ko maieren eta 2013ko hasieran Nintendo ahuldu eta beherakada batean sartu zen. 2012an ateratako kontsola berria, Wii Ua, ez zituen esperotako salmentak izan. Alde batetik kontsolaren marketing kanpaina txarrarekin, jendeak ez zekien Wii Uaz zehatz-mehatz zer zen, eta bestalde kontsolak izan zuen joko faltagatik. Kontsolaren konfidantza faltagatik, elurbola efektua sortu zen eta Nintendo kolpe gogor bat jaso zuen. Baita, inoiz egingo ez zuten egin zuten, buigorren merkatuan sartu ziren. Baina, ara non, ezagutzen duzue Pokemon Go? ko uztailean Pokemon Goren booma gertatu zen eta Nintendoren akzioak bikoiztu egin ziren. Era berean 2016ko azaroan, NES Minia merkatura atera zuten, $60 eta izandako arrakastarekin, hauen balioa bigarren eskuko merkatuan $300 iritsi zen. Gero urrian Nintendo Switch kontsola berria aurkeztu zuten, eta publikoa liluratu zuten. Wii Uren porrotatik ikasi zuten eta Switcharekin marketing kanpaina handia egin zuten. Eta guztientzat argi gelditu zitzaigun kontsola berearen ezaugarriak. Mahai gaineko kontsola izango zen, baina era berean portatila. Mandoak kontsolan bertan daude, baina kontsola bezala atera daitezke, eta are gehiago bi pertsonek erabili aldituzte. Nintendo Switcha zer zen argi gelditu zen. Are gehiago, urtarrilean kontsolaren ezaugarri zehatzen inguruan ekitali bat egin zen, eta Nintendo Switcha martzoan merkaturatuko zela esan zuten. Hainbat joku aurkeztu zituzten eta ekitaldia zirrarekin amaitzeko Zelda berriaren trailer hunkigarriarekin itxi zuten. Jokoaren estreinaldia kontsolarekin bat etorriko zen. Open your eyes. Nintendo Switcha 2017ko martxoaren 3an atera zen eta arrakasta bat izan zen. Nintendo Switch bat lortzea zaila izatea alegatu zen lehenengo hilabetetan. Japonian 2018ko urtarrilera arte luzatu zen stok faltaren arazo hau. Eta beste edonotariko rekorrak gainditu egin ditu. Wii Uren joku eskazia ez izateko, hilabetero joku handi bat aterako zuten plana egingo zutela hitzeman zuten, eta hala egin zuten. Eta era berean, Nintendo Switcharentzat, bideojokoak egiten ari ziren enpresa zerrenda erakutsi zuten. 22,8 milioi kontsola saldu egin dira, eta komentatutako Zelda hori magnum opus bezala hartu da. Geroago etorri egin diren Super Mario Odyssey eta Super Smash Bros. Ultimateen antzera. Eta ez da dana hor gelditzen, joko handi berriak datostera badakigu. Metroid Prime 4,
Pokemon berria, Animal Crossing berria, eta ziur asko eskutatzen dizkiguten hainbat sorpresa ere. Eta hori izan da errepasoa. Bere frankiziak duten eragina eta arrakasta ikusita, Nintendo oso zorrotza da bere IP-en babesarekin, bere frankizien babesarekin. Are gehiago, 83an haien jabetza intelektual bat utzi zutenean eta Link, The Faces of Evil abominazioaren sorrerarekin. Nintendok bere IP-ak landuko zituen esklusiboki. Nintendoren enpresa subsidiariak bi taldetan banatu daitezke, salmenta eta marketingean arduratzen direnak eta lanketan, elaborazioan edo development, desarrolloan arduratzen direnak. Salmentetan eta marketingen arduratzen direnak Nintendo of America, Nintendo of Europe eta alakoak dira, lokalizazio lana egiten dut ere. Bestalde, desarrolloaren papera dutenak Nintendoren hardware eta software zehatzak dira. Eta ene handiaren izena ez duten beste gutxi batzu. Retro Studios, Donkey Kong eta Metroid Primeen atzean daudenak, Monolith Soft, Xenobladeen atzean daudenak, Andy Cube, Mario Partyren atzean daudenak, eta One Up Studio, Super Mario Odyssey eta Captain Toaden atzean daudenak. Pokemon, Kirby eta Super Smash Bros. Frankiziak afiliatuekin gelditzen dira, baina gauza komplikatzen da pizka bat. Pokemonen bideojokoak The Pokemon Companyk eramaten ditu, hori argi dago. Kirby HAL Laboratoryk eramaten du, eta HAL Laboratory Nintendotik banatuta dago. Baina HAL Laboratoryk 2000 urtean Warp Star Inc. afiliararen fundazioa egin zuen, eta Nintendo bai da Warp Starren afiliatua. HAL Laboratory eta Nintendo elkarrekin lan egiten Kirby atera zuten, baita Earthbound. Eta Satoru Iwata, Nintendoko presidenterik maitatuena eta ospetsuena, HAL Laborategin lan egin zuen. 1993an HALen presidente izatera heldu zen, eta postuan Nintendon sartzeko utzi egingo zuen 89an. Super Smash Bros. Ordea HAL Laboratorien Iwatarekin lan egin zuen eta Kirbyren beste aita den Masahiro Sakurairen eskuetan dago, zeinek 2005an Sora Ltd. Bideojoko konpainia sortu zuen, hau bai Nintendoren afiliatua. Nintendoren akziodunen egituari dagokionez, esan beharra dago enpresaren akzionarioaren zatirik handiena The Capital Group Companies osatzen duela, 17,1%ko indizerekin. Munduko pentsio fondo kudeatzaile handienetariko bat. Horrez gain, Bank of Kyoto Japoniako banku garrantzitsuenetariko bat, 6,5%ko partizipazioak ditu. Eta Nintendok akzio guztien 15,2%en erreserbak ditu. Geratzen diren Nintendoren akzioak 63,45%koa da. Eta hau, nazioarteko mailan inbertsore individualen, enpresen eta instituzio pribatuen eskuetan dago. Nintendo berezia dela esan daiteke. Eta askotan, Sony eta Microsoftekin konparatzean, Nintendo bere bolara doala esaten da asko. Ikusi ditzegun haien kontsolak, adibidez. Kompetentziak makina potentena bilatzen duen bitartean, Nintendok potentziari importantzia ematen ez dioten kontsolak ateratzen ditu. Nintendoren azken kontsolak mugimendu kontrolekin, vibrazio HDR-ekin eta mandoetako pantailekin jolasten ausartzen dira. ROM web orrialdeen aurka jotzen dute, haien eta beste bideojoko klasikoetara jolasteko aukera ematen duten web orrialdeak dira hauek, eta Nintendok haien IP klasikoak defendatzen dituzte. Duela gutxi interneten haien jokoekin egindako edukia monetizatzen utzi dute, eta Nintendo zalek frankizietan oinarrituta egin dituzten bideojoko asko ezabatu nahi eta egin ditu. AMVR, Another Metroid 2 Remake, eta Pokemon Essentialen kasuak adibidez. Nintendo Switchean urte bat baino gehiago berandutu da YouTube aplikazioa. Kontsolak berak ez dauka multimedia reproduzitzeko aplikaziorik, eta orain, VLC reproduktoreak konsideratzen ari dira. Eta ahozkotzat funtzioa mugikorren bitartez egitea behartzen du. Kontsolan bertan ezin dira halako komunikazioak egin, naiz eta forniterekin ahal zela erakutsi zen. Baina Nintendoren berezitasun hauek eta bere bolara doazenean esateak bere estilo memelora eramaten gaitu. Ezin dugu ahaztu Nintendok bere jostailu dendaren espirituarekin jarraitzen duela eta amiibo deituriko panpinak eta literalki kartoia saltzen ari dela.
Publikoaren aurrean enpresak bere buruari seriotasuna kentzen dio eta umekerietan daude alduten denbora gehiena. Miyamoto, Zelda eta Marioren aita Wii Musicekin irrigarri geratu zen beste enpresen, kazetarien eta publikoaren aurrean 2008ko E3an, munduko bideojoko ekitaldirik handienean, zeinetan enpresa handiak haien joku berriak aurkezten dituzte. 2014ko E3ko konferentzian, Iwata, konpainiako presidentea eta Reggie, Ameriketako Nintendoren presidentearen arteko borroka bat grabatu zuten Smash berria aurkezteko. Eta 2015an ja, Mega64 Sketch youtuberrekin elkarlan egin zuten E3ko konferentzia aurkezteko. Zeinetan Mega64ko partaide bat Reggie robot baten barruan doala Nintendoren barruan infiltratzen da. Eta ni zer dakit, lankide bat desagerrarazten du bere begirada laserrarekin. Eta konferentzia horretan, Miyamoto, Iwata eta Reggieren panpinekin hasi zen. Eta konferentzian zehar panpin jolasak egiten joan ziren. Baina, bideojokoen industriaren zoritxarrean, Satoru Iwata 2015ko uztailaren 11an hil egin zen, eta konpainiak luto antzerako bat eraman zuen. Kimishima presidente berria izendatu zuten, eta espektakuloa amaitu zen. Baina denborarekin Nintendok bere muinean tontakeria dagoela erakusten jarraitu du, eta gutxika Iwataren agurraren kolpetik berreskuratzen joan dira. On my business card, I am a corporate president. In my mind, I am a game developer. But in my heart, I am a gamer. Nintendo bideojokoen Disneya bezala definitu daiteke. Helduak zer demontre pasa zaien galdetzen duten umeak direla pentsatzen dute eta helduen barne umeentzat diseinatzen ditu bere produktuak. Naiz eta bideojokoen targeta 16 urtetik 35 urterako tartea izan, Nintendok familia osoa ikuspuntuan du. Bere jokoak sofa jokoak bezala sailkatu daitezke, lagunen artean ondo pasatzeko jolasten diren jokoak, danak batuta jolasten direnak. Nintendo laboren filosofiarekin bat dator, kartoizko jostailoak eraikitzen eta haiekin jolasten oinarritzen da. Honen prozesuan, gurasoak umeekin elkartu egiten dira, proiektu modura hartzen dute eta elkarrekin lan egiten dute. Publiko zabal batera heldu nahi direnez, euren bideojokoak sinpleak, zuzenak eta errazak dira. Nintendo beti bideojokoen mekaniketan jartzen du garrantzia, istorio sinplea eta ulergarriak eginez. Berdina gertatzen da jolasterako orduan, edonor amaitu alditu egiten dituzten bideojokoak. Eta erronka beratzen dutenentzat hainbat desafio topa aldituzte. Ondorioz, kontrolatzeko errazak dira, mekanika gutxi batzuetan zentratzen direlako, eta mekanika horiek eskaini aldituzten aukera guztiak esplotatzen dituzte. Nintendo Switch oso ondo aprobetxatzen du filosofia hau, jolasteko hainbatera eta funtzio eskaintzen dituelako. Adibide bezala Mario Odyssey, erraza baina menperatzeko zaila, Mario Party edo Super Smash Bros. Ultimate, kidekin jolasteko, eta Zelda Breath of the Wild, azken hau seriagoa da. Jokalari trebatuagoetara zuzenduta. Nintendoren jokoen eskuragarritasunari lotuta, osasunaren gamifikazioa aurkitzen du. Nintendok bere kontsumitzaileen osasunaren buruzko kezka bat aurkezten zuen. Batik bat, bideojokoek historikoki sedentarismoarekin loturiko jardura izan zelako. Horren aurrean osasunaren gamifikazioa aurkezten zuten. Hau da, ohitura osasuntsuak Nintendo DSaren eta Wiiaren jokabilitatea aprobetxatuz. Osasunaren gamifikazio hau bi arlo hartzen ditu, osasun mentala eta fisikoa. Osasun mentalari dagokionez, Brain Training edo Brain Academy bezalako jokuak daude, kompetentzia matematiko eta kognitiboak mantentzeko entretenimendua eskaintzen zuen joku formatua. Osasun fisikoari dagokionez, Wii Sport eta Wii Sport Resort eta are gehiago Nintendo Wii Fit delakoak garatu zuten. Osasuntsu egoteko eta sedentarismoari aurka egiteko mekanikak erabiltzen dituzten jokuak. Hau, bitan eta beste diziplinetan oinarritzen da eta kontrolaren jokabilitate dinamikoa aprobetxatzen du. Nintendo Switcharen diseinua kontsola beraren esloganean laburtzen da. Cuando quieras, donde quieras y como quieras. Nintendo Switcha historikoki existitu diren bi kontsola moten ezaugarriak bateratzen ditu. Hau da, mahai kontsola eta kontsola portatilak. Hau da, Switchak bai etxean, bai kalean jokatzeko aukera eskaintzen dio jokalariari. Eta
horrek kontsolaren izaera hibridoari esker posible da. Horrez gain, momentuan, jokalari batetik bi jokalarietara pasatzeko aukera ematen du, kontrol individuala bitan zatitu aldelako. Honek edozein momentuan eta edozein lekutan partida bat beste pertsona batekin partekatzen uzten du. Nintendok bideojokoen industria kuantitate handiekin elkarlanean egonda azken 2 urteetan. Adibide argina, Ubisoft eta Nintendok egin zuen kolaborazioa Mario & Rabbids, Kingdom Battle eta Starlink bideojokoak eginez. Ikusten da, euren IPak usteko beldurra galtzen ari direla, kontuan hartuta 80ko hamarkadan gertatu zena. Horrez gain, beste konpainia askorekin kontaktuan jartzen saiatu dira, batez ere txikiekin joko independienteak euren kontsolan bultzatzeko. Gaur egun hainbat indie argitaratzen ari dira. Esan beharrekoa da, indie asko Switchen beste plataformetan baino askoz gehiago saltzen direla. Portatila izateak eta jolasteko era ezberdinak edukitzeak sortarazten du hainbat bideojoko argitaratzea. Baina ez dira guztiak berriak. Kontsola honekin iraganean atera ziren bideojokoak moldatzeko joera dago. Eta badirudi harrera ona izaten ari direla jokalarien artean. Nintendo Switcharen salmentak eta arrakasta alde batera utzita, argi dago kontsolak eskaintzen duen hibridotasun berriak inflexio puntu bat suposatzen duela bideojokoen gaur egungo merkatuan. Switch agertu zen arte, konbinaketa hau planteatzea bidera ezintzat hartzen zen. Batez ere, kontsola portatileen eta mai kontsolen ezaugarrien konbinaketa egiteak arrisku handiegia osatzen zuelako beste konpainia handientzat. Ideia berritzu honi, Nintendo jokuak egiteko bideratzen duen lan filosofia gehitzen badiogu, gaur egun indarrean dagoen gehiagizko baliabide teknikoen bideraketa ukatzen du, eta bideojokoen funtsezko helburua berreskuratu eta betetzen du. Entretenitzea gauza guztien gainetik.